Nafarroko gobernuak gaurko saioan Nafarroko Trantsizio Energetikoaren Agentzia arautzen duen foru legearen proiektua onartu egin du, energia jasangarri baterako bilakaera sustatzeko eta foru komunitatetik aldaketa klimatikoaren ondoren aurkako borrokan laguntzeko sortua izan dena. Erakunde honen sorrera klima aldaketari eta trantsizio energetikoari buruzko martxoak 22ko 2022 foru legearen 6. artikuluan jasota dago. Agentzia hau, enpresa entitate publikoa izango da eta industria eta enpresen trantsizio ekologiko eta digitalerako departamentuari atxikituta egongo da. Agentzia honen helburua da trantsizio energetikoaren alorrean foru eta estatu konpromisuak betetzen laguntzea eta energia eredu jasangarri bat lortzea. Energia iturri berriztagarrietan, sorkuntza banatuan eta autokonsumoan oinarritua. Energia trantsiziorako agentziak klima aldaketaren eta haren ondorioen aurka borrokatzeko tresna izan nahi du, baita aldaketa horietara egokitzeko neurriak sustatzeko ere. Erakunde honetatik energia eraginkortasun kudeaketa eta aurkezteko jarduerak bultzatu eta gauzatuko dira, eta trantsizio energetikoari buruzko azterketak eta analisiak egingo dira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.